Hasierak. Hasierak zegerratien. Ikasturte amaieran, hasierak gerratzen? Bai. Hasierak. Zuk filosofatu, hasierak oroar. Guztia gertatzeko, aurreikuspenak betetzeko, amesteko momentua. Bai, holita dira, Eta batez, iritsi nahi zenuen lekura iritsita, uda hasieran gauze. Honena datorre. Guk ikasturte amaiera, gero porrak. Noski. Baina hau da, hasi egin da, Eta askotan, hobea izaten da datorrenaren esperantza zera hori, gero etortzen dena baino. Orduen aprobetxatu. Azera? Pasa, hau honena, azera, bainaketan erea, eta beno, maikita mire. Aziera honena, bainak nerea, batzutan salbuespena batzutan finala izaten da honena, eta dirutxua eskuratzi, Kasu honetan, bainatetan erearen kasuan egia da, azera bezalaxe jarraipenare ona izaten ari dela. Eizuek, amaboste, amabosta! 6.000 euro, ondo? Eta ongietorri batzordeko kide ofizial. Dinot, zema lagun ezagutu dituzue amabostaiotan? Jende asko. Eta zemat jende bidali duzuen etxera baita ere. Ja, bai. Baitasunarekin. Ala beharrez. Beti baitasunarekin. Baitasunarekin. Bueno, bainat, esan dugu ikasturtea eta maitzen gabiltz, balantzea, ze moduzkoa? Oroar? Ondo, ikasturte bat, beste da. Bai. Beste bat ez pasa gertatu? Ez duzuzu joerarik horrela bainat bereziki trastendental eta jartzeko, ez da? Ez, egia esan ez asko. Aiago, harin, guazen aurrera. Bai. Bueno, baina tarteka atzera behitu, eta esan, bueno, ondo joan da, edo bete dira, helburuak edo, nerea, zemuz joan da? Bueno, ikasturtean da, baina udara, espero eta hobeto tortzea. Bai. Bai, oporrak behar ditugu, ja. Urtaroa gustukoena? Uda. Udara, bai. Baina etzape bai. Oporren gatik, bai. Ez dakit ba, Ni etzan bai. Uda berria nahiago ezotu duan. Bai, udatarian eta... Bai, ba? Bai, ni udazale. Zorionaren ataria, hori da. Ondo, ba, udako porren pentsamentuan momentuz 6.800 euro uda ona pasatuko duzue. Baina aurrena... Beinatetan nerea. Lanera, Hombre. Noski ba, Horai, lanera ungietorri. Hori ba. Aman eta elmo zer moduz? Ondo. Bigarrenez gurean. Pozik. Oso. Lehengusuak zineten, jarraitze duzu lehengusuak izaten? Bai, oain goz bai. Krisi diplomatikorik eta ez da suertatu familian. Ez. Asko zarete, lehengusuak eta diot? Ez. Gutxi, Bai? Guta gura nahiak, ja. Bai? Bai. Tejeriatarrak, zema lehengusu? Lau. Lau? Bai. Ondo dago, begira, Aman eta Telmo, zuen ibilbidea bukatuko balitz, ez du alagorik nahi. Baina errelebo naturala hor legokelako, ez da? Txiki dia oin. Hoi da, oin dikan gaztet. Animatuko itegu, Zer dut urte dituzte ba? 16 eta 14. Ja, orduan elkarrekin oraindik ere lehengusu bazkaririk egiteko edo, ze plan egingo dugu, ez da? Denontzako modukoa parranda da, nik ezin dut, oraindik ere. Hendik lauak ez. Bueno, 4 urte barru denako batera. Oso ondo. Bigarren saioa gurean, Miluzen leku hartuta. Bueno, oin dikan... Pasatzerean. Saio bat bai, baino... Txarren eginda, Telmo. Bai, etorrita eta leku hartu. Aurrera egitea lortu. Bai. Gaur akaso sokatira ere gainditu, ez da? Bai, bueno, ikusiko deu. Bueno. Horrea iristen bitarten. Dirua lortuta proiektuak hortxe jarri dute. Amanek bidaia guai bat egin nahiko lukelako, noski. Eta Telmok auto guai bat, edo, bueno, dagoena. Auto bat, mesedez. Bai, auto bat. Lau rueda eta... Ondo. Zapaia autazkoa. Ezpalu ere... Aurrera zuek ere, Miluzen, Animo bekote zortean. Mai miren, ongitorri. Eskerrik asko. Bueno, Telmok eta Maiek erdibana auto bat erosten bazuien bizo. Eta gero egun parrak eta... Gero txandaka. Ondo. Bueno, Mai, non izatozie? Eibartik gatoz ditu. Zaraza bala bat sortu da. Bai. Ondo, haupa Eibar, Bai. Aldarrikatu dute Euskal Herriko hiriburu behar lukela, eta ni ados, Superrados. Benetan. Bueno, miren, lagunek, Bai. eta zelan animatu zarete, etortzeko? Poteo baten. Oso ondo. Ze poteoa dagoen Eibarren? Bai. Ostegun baten Eibarren, oseak. Bo. Asmuek, bueno, ikasten, Mai zer ikasten? Ni biologia. Miren zu? Ni euskal ikasketak. Ondo? Mai eta Beñaten artean, biologoen arteko derria izan daitetelako. Eta esan dugu, apurtxu bat dirutxu lortute Mai kotxe baten atzetik zabiltz. Nik bai. Bai. Eslovenian? Bai, aurten Erasmusa egin dut Eslovenian. Egin duzu? Bai, otsailean buelta naiz. Eta zer moduz? Oso ondo. Bai? Bai. Asko ikasi da? Super pillo bat. Eta biologia ere bai? Pillo bat. Baita ere, ez da, orden horretan? Zakua ustute be bai. Be bai. Etortuen orain errekuperatzen gatoz apurtxu A bet. ber. Euskal dantzak? Dakagu asmoa aurren urtean, a ber. Garaikidea egiten zenutelako. Hori da, bai. Eibarren kezka totaldian, a ber. Garaikidea utzita, bai. Vale.
Arizarete orduan kontrako bidea egiten, ez da? Garaikidetik hasi eta orain sustraietara buelta. Euskal dantzetara berriz ere. Bai, Euskal Dantza be garaikidea da. Bueno, izan egiten daiteke. dan momentuen, ia Bai, garaikidea orain da. egin ezkero, dena da garaikidea. Hori da. Noski. Miren, ze intentzioarekin, zatozie. Ba, behintzat, saio bat irabaztia. Vale. Eta ja finalera heltzen baldin bagara ja... Ados. Baina, helburua ondo beteta egongo da. Bizirautea, Ondo. azteko Hori da. Bai, bizirauteo. Ederto, ba, kotxien atzetik, Maili, gidabaimena, miren zuk? Bai, lehenengo pausu bat da. Hasi zara? Test batzuk inditxut, baina gutxi, utzi indut. Berriz. Ah, ondo. Gero- Peinatzen moduen, hemen... Biologiagatik ez badak Kasian idabaimena salido. Lotura hortxe dago. Gero zuek praktikoa, Ibarren bertan egite duzue? Ez, azpeitzin. Ze Ibarren... Jo, Bai. Ez dago errez, Hortarako bide gurutze asko, Bai, ez eta dago lapa errez, eta hau hemen, ez dago eta- errez. Ondo, ba, Mai miren, sorte honon, dongietorri, gurera. Eskerrik asko. Eta Erne, autoa, nire erosi nuen gutxia horrein duta, Ze zakua daukagun. Orain gue? Bai. Bueno, egia da, kilometro zero eta erosi nuen, ni beti bertako produktua sustatzea Bai, aldera. bai. Erne, gaur zakua jokoan, 17.000, 900 eta 50 euro. Auto ona horrekin. Bueno, orain garezik dira. Onda bestutu die, Autoa ona, eta publikoa, Gasteizko laguna gopazuek, mila esan etortzeatik, horra bide ikasten datik. Ondo. Azaitez, emalanean, Mai eta miren, zuek aukeratu zertan. Guk ikusi makusi. Ikusi makusi zuentzat, beinatetan nerearentzat, Triboren berbak. triboren berbak, eta potokomeak, aman eta telmorentzat. Kontazu zer, Eibarko txisten bat? Eibarreko txisteak? Ez, nik Eibarre hartzen dut beti oso serio. Ah, bale. Igual, ondo portatzen bazarete da tarrek, ezta? Beinatetan nerea, azteko egun ikustekoena? Larunbata. Bai, Hombre, Bai, eta gero estirala igual, Ia gertzen den? bai. Hemen berbak! Eta denbora. Asteazkena, Bizkaian. Eguaztena. Ostirala, Lapurdi eta Nafarroan. Hortziralea, Boi. Larunbata, Bizkaian. zapatua. Larunbata, Iparraldean. Ebiakoitza, Bai. Astelena, Bizkaian. egu bakoitza. Asteazkena, Bizkaian. Eguaztena, Ostirala, Lapurdi eta Nafarroan. ostiralea, Larunbata, Bizkaian. zapatua, Larunbata, Iparraldean. ebiakoitza, Astelena, Bizkaian. eguena, Asteazkena, Bizkaian. Eguaztena, Ostirala, Lapurdi eta Nafarroan. hortziralea, Larunbata, Bizkaian. zapatua. Larunbata, Iparraldean. Ebiakoitza, Astelena, Bizkaian. hilena, Hori bai. Osteguna, Lapurdi eta Nafarroan. hortzeguna, Ostirala, Debagoienan. eguena, Asteazkena, Bizkaian. eguaztena, Ostirala, Lapurdi eta Nafarroan. ostiralea, Ostirala, egu bakoitza, Osteguna, Eguena. eguena, osteguna, zalako Bizkaian be bai. Ai, pena, bi, hogei, zeozer. Udako planak esaten gabil, Bai. Aman etelmo, ba, maitale bat, Ah? adibidez. Planen artean dago? Planen artean, badau? Ez eta Garatu nahi bai, duzu erantzuna, mane? ez. Bueno, zondo. Telmo bai, zeitzik ez. Bat, edo bi, edo, hiru edo. Udaran ikusiko dut. Udaran ikusiko dugu oso ondo. Txirritatxo, Zer? bueno, Ari da? ba badabil, Abai, tale bat, bi, Aman etelmo. Aman ezabazita. Aurreko batean gauzatu Zen? nire iraultza, Asexuala. mutil batekin musukatu, Nintzen? oheratu, Berehala. baina azkar konturatu, Nintzen? ez naizela, Asexuala. alere esan dezaket, Arro? behintzat probatu, Dudala. Bueno. Gaizki. Zer da txerritatxo, probatu du, sikiera? Ondo? Hortxe hiruak atx. 50 puntu. Ondo. ohar bat, Esan. ohar bat lagun moduen txirritatxori. Bai. Txirritatxo bazara, Ha? bazara bisexuala. Ezaterik itxi. Neutinotzuz bazara. Txirritatxo. Vale. Maili miren, zuek ere ateak zabalik. Bueno, ikusiko. Diot, ikusi magusiko taula. Bai, da. Zuek gainontzean. Zuek lasai, bai. Bai. Libre zarete. Hemen elementuak.
traktorea, aizkora, igitaia, goldea, pikatxoia, aitzurra, eskorga eta sardea. Esan daiteke orain bai. Lanera, zuek ere, demora, aizkora, bai. Bost. Igitaia, miren, 3, traktorea, 1, pikatxoia, 5, goldea, 6, eskorga, 7, aitzurra, bost. sardea, 4, aizkora, 6, igitaia, 3, traktorea, 1, pikatxoia, 5, goldea, 8, eskorga, 7, aitzurra, 3, sardea, 8, aizkora, 2, igitaia, 3, traktorea, 1, pikatxoia, 6, goldea, 4, eskorga, Aizena! Miren, harrapatu zuz batzuk, aurrerantz egiteko, bakarrekin, 10 puntu. Animo! Zera dizdiratxuna izan gaur akaso. Dizdira pixka jartzeko prest, beinatetan erea. Imintziotan bai, ez da hartu lekua. Bai. Aman eta Zelmo bestaldean. Dizdira, behar dugu! Animo! Demora. Festa, Soka. Sombrilla. Tarzan. Ez? Gazteize... Eh? Gazteizeko jetxiera. Zer? Antzarra. Nor da? Marijaia. Ez, hoi bilboko da. Ostra. Ez dakit. Oh! Ez dakit. Gazteiz. Bigarrena. Zuondo bainat. Lorek. Belarra. Ados? Etxea, txabola, aizkoa. Lotu. Vale, nola da? Baratza. Ez, Esan? Irauli, lurra irauli. Zer geneukan? jo. Pastoa, o... Vale. Hirugarrena? Kantatu karaokea. Elkarrizketa. Telebista. Bai. Aurkezlea eta... Ez. Bi Abeslari. Bi partaide. Elkarrizketa... Eztabaida. Eztabaidan, eta zer dira? Telebistan bi aurkezlea eta... Pikatxotari, azuleko, Imintzio Debate bat fin, edo. asmatzen izan ditugu lanak Zeledon, Baizki. Gazteizeko broka otako igual. eta belarrarekin belar meta. Belar meta. Alere, beinatik usitxe dan hori da torkigu Tarzan be bai. Baita ere. Ez zen basati arrizeko, hori, bai, ezta? bai, zen basati hori. Egi zuek punturik ez, Publiko gazteizarra ez dute atxeka berik ere adierazle. Minutuko isilunea, Aman eta Telmo, ia honi buelta baten diogun, bai eta mire bestaldean. Gazteiz, barkatu, pasai. Ez, zaude barkatzeko, denbora. Borobilla. Kafea, Ondo? azukrea, Bai. Futbola. Kantxa. Area. Zelaia. Bai. Idatzi ikastolan. Azterketa, irakaslea, Irakaslea bronka bota ikasleari. irakaslea, Zu irakasle. Zer? Bota? irakaslea ikasleari... Bai. Zer? Esplikatzen zein behar da den. Baina, zertan ari gara edo? Bronka botatzen. Adierazten... Irakaslea eta ikaslea bai. Bai. Baina zehaztu behar dugu. Azaltzen. Bai egin? Irakurtzen, Nola erakusten. Ez. Irakurtzen. Zer da? Bota. Margotzen, idazten. Letrak. Bai, baina? Letrak erakusten, letrak Zer? abezedarioa... Kaligrafia. Abezedarioa esaten. Oh. In English, please. Ingelesitako zera. Azulekoen. Txapel bateo. Zer bat? Bombin bateo, Bai, no? inglesez. Titxerra. Titxerra. Zea morrua, ingeleseko titxerra kalean topatuta. Bai, kaixo, hemen ari gara. What I don't understand. Barkatu, ez gaude ikastolan, ez ez? Please. Bai, hori ondo da, ni ez despazen inoiz. Ez? Ez, ba, Bai. gure ingleseko zelakon,
bandi pasatzen zan bat. Bai, Claro. ikusteko izango zen, Dinot. Guri beti kalean arrabatuta, bai, afaltzera goazta. What? I don't understand. Alagoaz. Zimakia, gabe. Bi, berroia puntu. Ondo? Listen and check. Klasiko bat hori ere. Mai eta miren, isilik, hori bai? Bai, bai. Espikina baino hau izango da keinu bitarteko proba, peinadetan ere abezaldean. Hartu lekuak azkar. Mimik. Mimic. Do the mimics, please. Check the concepts. Eta gu isildu dengo, ahora, mesedez demoran. Mimic. Zerua, odeiak. Odeiak. Euriak, azkabarra, Lainoa, odeiak, ondo, bai. editzu. Lainoa. Laino. Ondo. Bai. Gorra, Entzun. kaskoak, aurikularrak. Kaseta. Oso ondo. Payasoak, bi payaso. Txiribir eta txiribiton. Txirrim eta nirrin. Eta txiribiton. Bi. Txiribiton eta nirrin. Bai, birri da txirito. Oso ondo. Zer, zer iruditu atzo? Arrapasak txiribiton, arrapasak. Oso ondo, Bikain. Kasetik? Bai, Ah, zautu duzu? du, bai. Gordeta? Gordeta ez? Aurrekoen garbiketa egin nuelako zakuka da. Ah, txaron. Gordeta, txisteka misteka. Ondo. Kiki Amonarriz eta Jose Ramon Galarra da. Gauza batzu gorde Bai, bide, Ondo. Txisteka zetak. Nik garin bat, alan izen bat, eta luz kasalen bat. Begira, Mutilago batek erregala uste. deneti behar da. Beitu ikustazu horrek salbatu die. Ei zuek, bikain, 60 puntu! Ezin bota. Ez bota, Non entzun, non entzun. Ja. Bueno. Eroglifikoek. Hori da? Minutu bateko isilunea, nire... Gazteiz, ondo zaudete? Buelta mandaia ilustuari edo? Atxeka behar. Dinot, nire kasetak aitzen bai galdu nahielako, non guez eroglifikoetan. Ondo. Bainat nerea. Zamatukuz? Biak, Biak. Espero dezagun. Biak. Leno. Ikasleak azaldu zion, Za, bai? zer da hori? Zer da? Zalantza. Oso ondo. Ah. Me, za, Amerik ez dugu behar, za bai azken zilaba bai, eta lantza bat. Zalantza. Oso ondo. Zerto? Bikain, bikote. Tarzanek badaki oso guairen laguna dalako. Bai, noski. Lantza zer da. Lantzak behar dira. Ondo, Basta bainat da. nerea, bigarrena denpora. Ezin dut gehiago, daukadan, Ditimoia. di, Dilemarekin. bikain. Itxasontziko timoia, lema, eta lehidik ikusten dugu di, lemarekin. Oso ondo, bikain. Baina, eta zer akuzaldia, Bai, bai. Bapatian? Puntuak diontzat hori bai, denera Oso ondo. Amane Telmo, behin asmatzen hasita, zeupe bai, Segi. pare bat. Hau pasuek, Saiatuko da. lehenengo bat, denpora. Lana falta zaio, Fer, hasi irakurtzen, Ferra. venga. Bai? ferratza, Bai? ferratza, ez itzala. Segi irakurtzen? Ferratzalari. Ez? Zer da? Hirugarrena? Mamua. Ez? Itzala, Itzala. beltza. Ez? Zer da? Mamua, Ez? ferratzalari. Ilea. Bai? Bai? Ferriari. Ai! Ferra, atza, ilea, di. Ferra Ilea da. izatituta daukagulako ferratzaileari. Ai! Estima, Ilea azken segundoan. Asmatu dugu zer dan? Hau bai, bigarrena, denpora. Itxasoan dago, Yolanda dia da. nor da? Yolanda. Ez? nor da? Ikuseneko nola da. Emma. Ez? Eba ez. Ostra, ez que... Mona Lisa. Mona Lisa. Vale. Lisa, Lisa ken Lisa. Bale, Mona. Mona. Mona bai. Ta Mona. Itxasuan dago Amona. Mona. Ez? Aitona. Gertu? Ba, ane Mona, gertu. Ane igartiburu, ane Mona Lisa moduen Lisa kenduta, ane Mona. Ai, ama, nire barreine pasako da, ez da? Zergatik? Eroglifikutan sartzen zuenien orain bosturte barru. Ah, nor bueno, da? erreferentziak eta ane Bai. gartiburu sanda bai, alereza. Bai. Hasieran Yolanda diazo, pentsatu den. Ah, bueno. Ah, kontuz tankerea, Ah, bueno. Bai. Eta gero erantzun posible modura, itxasuan dago Amona. Bueno, Irudi... Iradokitzailea bintzat. Punturik ez? Lastima. Mai eta miren, eroglifikun aurren ikararik batez. Ez. Bizitamen zera a ver. ikusita. Asmatuta pausuren bat, garaikideku, Aspaldiz dugula egiten, ez? Bueno, Hori da pixka gorbuzak eskatzen duena momentuan. Bai. bueno, Mai, miren, finalea ez elkatzen mazarien bai. Bueno, Venga, ikusiko. tratuek egiten. Pixkanaka. Eroglifikue behintzat asmatu orain. Lehenengo bat, denpora. Irakurri egin ditut.
Komikiak. Bikain? Bikain? Mickey Mouse horiek oso bereziak dira, koerdiarekin eginda komikiak dira. Komikiak, oso ondo. Pentsatu, pauso bat, Ostatu barra dago. Bigarren erolifikoa denbora. Beltzak dauzkazu. Betizu, Bale? begizuloak. Oso ondo. Begizu, teori itxek aldatzen dugu, begizu eta lo daude ahoiek behien, begizu loak. Oso ondo. Nik hasita eure bukatu. Bikote, benetan, oso ondo. Zuentzako, puntu! Zute segi! Ez dute segi! Hau garaikidea, eta? Gaur egin duanez. Oso garaikidea, minusteko eskuaren deia garra ere, mesedez! Abazuet! Aurrera. Epa! Ona! Ona! Ondo! Zeleron arro. Ondo. Ari gara erreparazio lanetan, pizkanaka. Beinatetan erea, lebiziko eskua. Nori bururatu batze zaio. Hauetako zein saskibalo italdetan jokatzen du Itziar Arizimuñok, Lointe Gernika, Araski, Ideka, Euskotren edo Ardoi. Ideka Euskotren. Ta txalo bat. Jak, Lehenengoa. Lointek Gernika. Ondo, hori bai. Ondo. Ze bokal? Aurrera. Eta ia, zer da garren adimentxuk? Entzun gure bihotzaren taupadak euskaraz dira. Zetaldere mertxioa egin du, ETS, Belako, Bulego, Lukiek. ETS? Belako. Bulego. Bokala? Entzun gure bihotzaren taupadak euskaraz dira. Oso ondo. Bokala? Tom, hemen dagoela aprobetxatuz, ezta? Tom zarala aprobetxatuta. Bai? Baina nere, animo, Ja. Hauetako zein da Borja Kobeagaren film baten izena? Los aitas, las amas, amama, aitite. Zagizu esan. Amama. Azerra altuna nada mama. Aitite. Aitite. Hori neu egiten abilena. Los aitas. Los aitas ez da zuzena. Esan beharko da begune baten ez da. Borja. Los aitas. Borja entzun. Gurazuek, bai, bueno. Okala? I. Geure buruaz barre egiten jakin behar ilazki, noski. Claro. Ez dakiteta. Aurrera, edo? Bai, aurrera. Guazen ba. Entzun. Epa! Entzun. Nola du izena entzun dugun taldeak? Bai. LMFAO. LMFAO, bai. Bukala? U. Nori bururatu ote zaio? Badakit. Bai. Askatuko. Guazen. Ego haizea eta sua hondamendiaren lagunak. Eta guazua. Babi hornezkoa aman etelmo, segunetik abiatuta eutxi puntuei komodina eskuratu albada, honela dino, denbora gelditu egin alda? Nola du izena punkaren musa esaten zioten moda diseinatzaileak? Marianne Faithfull, Brigitte Bardot, Vivienne Westwood, Sarah Ferguson. Brigitte Bardot. Errotea. Vivienne Westwood. Oso ondo. Eta bokala? Entzun, musika, aman etelmo zuentzat.
Aizeak daraman, pentsamenduak mugitzen bazaitu, jarri hankan urrean tinko, hartara sentipenik ezin galdu. Ba, nola duizan entzun dugun taldeak. Bad Boys, Bad Sound, Bad System, Bad Beats. Bad Sound. Bad Sound System. Ondo. Bokala? Amanetelmot aurrera. Ze koloretakoa da aner peritzen jaka. Gorria, granatea, lila, arrosa. Lila. Lila izan da. Bai. Lila. Errotea? Rosa. Ondo. Zara utzen Gipuzkoako finalerdik tako baten, arrastatxu horretan. Bai. Bolo bilitzen bertsoa. I. Eta aurrera, Amal eta Telmo. Entzun! It's a rainy day, yeah, the sun will shine. It's a rainy day, it's a rainy day, it's a rainy day. It's a rainy day. Ze hamarkadatakoa da entzun dugun ISMC taldearen kantua? 80, 2000, 2010. 80. Oso ondo. Vale. Bokala. O. Saiakera? Edo azken erronda. Azken erronda. Dolores Redondoren Bastango trilogiako Amaia Salazar bailarako ze herritakoa da? Elizondo, Irrit, Almandoz, Ziga. Elizondo. Bikain. Oporra, gertu da. Eta azken bokala? Egunak kaerinak dira. Bukaezinak. Bai. Oporrak gertu direnean, egunak bukaezinak dira. Bai! Ondo! Gertatzen da, bai. Gure erreakzioan gertatzen ari da. Gertatzen ari da. Iritsiko dira oporrak, Inspiratzen dira euren noski. sentimentuekin, eskuak egiteko. Ia zuek ere inspiratzen zaituzuten. A ver. Oporroiek, mai miren, komoinaren mila mendia, gustura jeitzi dut. Hauetako nor sartu digu adimentxuk Jon Castañedaren gorputzean. Paulo Azpiazu, Mikel Goñi, Ander González edo Aimar Irigoyen. Bai? Aimar Irigoyen. Paulo Azpiazu. Bai. Abitu. Bokala? A. Eta horrela entzun. Nola du izena entzun dugun kantuaren egileak? Carlos Núñez, Jesus Cifuentes, Rodrigo Cuevas edo Edia. Carlos Núñez. Zantziteken, Rodrigo Cuevas. Zantziteken. Jesus Cifuentes. Bueno, Ebia. izan ziteken be, bai, igual, Ebia, Asturiaseko esan, oso na dao. Carlos Núñez, Galizarra, ezta? Bai. Pa bokalik ez aurrera. Eta adimentxu berriz ere, hauetako nor bilakatu digu argazki bateko protagonista. Bengo, Nikotina, Isa Sakara, Juantxo Lakama. Bengo. Hori da Bengo, bai. Eta bokala? E. Mendia gustura jaitsi dut. Aurrera, ezta? Bai. Pozen boa. Hauetako ze hitz kendu diogu Mikel Urdangarinen kantu honi. Aita zeare Konta gura dodas, lokartu aurretik olgetan badoaz. Erditxuak, elefanteak, inurriak, euliak. Inurriak. Ederto. Inurriak konta gura dodas. Bokala? I. Eingo parranda bat, Mikel egaz mesedez. Mikel parrandarako naga. Baina zu, berara Bapia batera, ez da? Bai, un euro. Fantasiz, Bai, ondo. Maita miren. Askatu nahi? Asmatu, bai. Asmatu, ez askatu, asmatu, guazen ma? Itxasoan baleak ere harin dabiltza igerian. Bai, Pasando! Komoina! Ez daukagu ezer regalatuta, bakoitza bere komoina lortu du, zorte hon guztioi, markagaiotara goaz, 230 marka komoina, Peña Biterea, Manetelmo, 200 komoina.
zuzena. Ez utxik egin. Errondatik kanpo ez geratu. Zebokazita, lehenengo errondan galdetuko duguna da. Londresko futbol talde profesionalak dira. Arsenal, Aston Villa, Brentford, Celtic, Chelsea, Fulham, Leyton Orient, Queen's Park Rangers, Tottenham, Hotspur, West Ham United, Wolves. Chelsea. Ondo. Arsenal. Egoitza Islintonen duena. Iparraldean. Aston Villa. Birminghamgo taldea dau. Beñat Nerea. Tottenham Hotspur. Iparraldeko talde indartxo hau ere bai. Amane Telmo. Fulham. Ondo. Hau, igual dien bitu. Tamez ziren enertzien. Ai, Beñat Nerea. Leyton Orient. Ekialdeko talde xumea. West Ham Telmo. United. Beñat Nerea. Brentford. Azkena. Wolves. Komo inera bili beharik, Komodina. Beñat Nerea. Hace aukera. Komodina. Futbolakin. Osondo. Wolverhampton. Irikoa baita. Zuzena. Irriz txiki bat ez da segurtatzen, Amane Telmo zebukaziko zarete bigarren errondan, eta euskaltzaindiak onartzen dituen irainak dira. Babo, alproja, zerripastela, astapotroa, gibelandia, mokoloa, txerria, ergela, mozolopintoa, kaikua, burugabea. Burugabea. Mai miren. Ergela. Alproja. Txerria. Kaikua. Baboa. Gustora bizarete, Bai. Gibelandia. Mai eta miren, azkena, Astopotroa. komodin barik. Eta asmatu. Venga, puntu. Larri ziren. Hirugarren erronda, Mai, miren, zebukaziko zarete. Ogi motak dira. Brioxea, bita, marraketa, txapata, takoa, anduilea, nana, focaccia, lapatza, bienarraz, zopakoa. Brioche. Bo, ze ona. Txapata. Pikai. Pita. Kebaba biltzeko, esaterako. Focaccia. Focaccia. Zopakoa. Berakat zopia ditzeko. Bai. Nana. Nostasun agiria ez, hau asiako ogia da. Takoa. Takoa jakia bera da, daraman ogiari tortilla esaten zaio. Bienarra. Eta? Komodina, bai. Ja, bintzat. Ja, sikiera, marraketa, 150 puntu. Aman eta Telmorentzat. Eta markagailuak, iupa, justo Bai. 380, Beñat eta Nereak, Aman eta 350, 480, Mai eta miren. Estrobozo txiki bat, baina zer da hori? Aman eta Telmo, bi saio ederre egin dituzue. Bai. Zer moduzko esperientzia? Ona. Ondo aitu, bai. Txukun. Ondo aritu zaretela, zalantzarik ez izan, Gero bat izan zaigu horixe, diru pixka bat, edo... Bai. Oporraldi guai hori, auto hori, finantzatu beharko dugu beste bideren batetik. Bai. Eta... Tejeria eta bile musuak, izenez, nola dira? Mauro eta Euken. Mauro eta Euken, Bueno, 14 eta 16 urte. Bai. 4 urte barru, Hori da. gu hemen izango bai gara. Zain egongo gara. Vale. Etorri, Zuen zain izango gara, bikote. Aman eta Telmo, haupasuek. Ba, aurrera minuzen, futbolari esker, Beñat eta Nerea. Horke esango zigu. Ez genekin ez da. Bueno, gero egia da London ezagutzeak ere. Ba, ez da horregatik. Baina nik enekin ez da bat ere. Chelsea, bakarrik. Bueno, Chelsea eta Arsenal. Zortea lagun. Bai. Hori ere behar izaten data. Mai eta miren, zuek zortea baino, bueno, lana egin duzezi, zorionak. Zerrik asko.
Dantza garaikide honetan aurrera, beste urratxo bat ez da? Zute egin nahi oraindik, Bai, finalaren atarien bai, Kontuz. Hasi pentsatzen... Ados. Bai. Hasi pentsatzen, lasai, aurrena dator beste dantza bat, sokatiraren dantza, atera eta bestera bizi-bizi ibiliko gara, erantzuten lehenak, veteranoak hori bai, hartu lekua beraz, egoazen sokatirara. Denbora. Nor salbatu nahi zuen mitologiako Orfeok hildakoen erreinutik? Paso. Euridize, zein atal aurkituko duzu, bai gizagorputzean, bai argazi kameratan? Lentea. Diafragma. Gipuzkoako zein udalerritan dago Burdinbidearen Euskal Museoa? Azpiti. Oso. Zenbat herrialderekin egiten du muga Estoniak? 5. 2. Zein udalerritako herri barruko autobusa da? Xorrola. Bergara. Oihartzun, zein izan zen The Jacksons 5 musika taldeko abeslaririk arrakastatxoena? Michael Jackson. Michael Jackson. Zein filosofok zabaldu zuen Jainkoa hil da esaldia? Nietzsche. Oso ondo. Zein urtetan estrenatu zen Kutsidazu bidea Isabel filma? 2015. 2006, zenbat kidek osatzen zuten ABBA taldea? 4. 4, zuzen. Zodiakoko zeinu berri egon zen sartzeko zorian Eskorpioiaren ondoren? Ofiuko. Ofiuko, ondo. Zein kontinentetan dago tukanen habitat naturala? Amerikan. Oso ondo. Zein kolorek ematen du ustez zorte txarra antzerkian? Horia. Horiak. Eta zenbat komodin irabaz ditzakezu gehienez miluzeko saio batean? 3. 3. Zein bi izkiren artean dago Harridura ikurra Goazen telesailaren izenburuan? Harridura ikurra zen. Ondo. Nork zuzendu zuen Lazkao txiki marrazki bizidunetako telesaila? Paso. Juanba Berasategik. Zein izen du goitik orearekin itxita dagoen pizzak? Paso. Kaltzone. Kaltzone, paso izan da aurrena, zein izki agertzen da Guau plataformaren ikonoan. Pizza kalzone bat. Jango neuke, Ona, ondo betea. Bai, miren, kalzone bat orain, indarrak hartu horrengo diluzerako, hau edertu joan da. Zer moduz? Oso ondo. Estreinu ona. Bai, ja pasauta bat, osea que... Hori. Lehenengo helburua beteta. Bai. Hau pasuek! Peñak eta Nerea, berriz ere, konkistatu dugu ba finala? Bai. No para. Sokatirari neurri hartuta erabat. Bai. Bai, hori ondo batez zaigu, bai. Ondo. Pero iristen da hemen 11koa eta... Hemen ja, bueno. Finala eta iazapenak eta... Igual jaiotzez. Zer? Dute sokatirarako Ados. ofiuko sarieles jaiotzez. Claro. Ondo. Hori zer daba? Hori azalduko du Hau Beñatek. zabalik utzi nauzue. Bai. Eta halako beste 11 zuzen erantzun da, zuentzako, zuzenean, Erne! 17.940 euro. Ia banatzen duen? Bai, ia ba. Ondo. Eta gaur, saio gora beratxoa izan da eurentzat, baina pozik dira. Zeledone markatu, ez dut ondo esan, berriz ere triste. Zeledon eta upa gazte izan bazira. Zeledon maz. Luzera, ja. Oso ondo publikoa. Etxekuei bat gurekin bat egiteko onbite egin, bi eskerrek emon hortxegotiarren, Euskal Telebistan, ETV baten, euskaraz ari gara, gure telebista egiten ari gara. Eta behar zaituztegu. Noski. Eta behar zaituztegu. Zue gabe? Beñat, Nerea, ez talako bardine gure hizkuntzan aritzia eta beste hizkuntza batzuetan. Basarie, ETV bat, katea ikusten... Bueno, bai. Ikusten dugu. Bai, batzutan bai. Duen Estanda, jendaren parte? Miluze... Bai, Oso, telebista. Ondo? Informatu ETV baten adibidez? Bai. Bai, batzutan bai. Oso ondo? Garaizailak esango nuke gainera, informatiboetarako, feikak eta bar, zuek ikusi, benetan nabil, irratian entzun albisteak, telebistan ikusi albisteak, bestak beste, kontrastatuta eta hemen medio publiko moduen gure... Informazio asko gabil. Bai, guk, bete behar batzu ditugulako eta betetzen ditugulako, Beñat, Nerea. Beharko nindukezue, seguru, final honetarako neu laguntzaile moduen. Publikoaren komodinara, egiteko igual bestela, Ubetatik superrikusle nahi ni, Euskal Telebistarena, ETV batena, eta gaur ETV baten, adi, gaur egun aurkeztu dute Euskal Telebistan
ETV baten, euskaraz, hori da galdetzen duguna, denpara. Vale, osa, beraz. Maite Artolak, bai edo ez? Ez dakit norban. Ez dakit zein da. Barkatu. Amatiñok, Ez dakit zein da. Julio Ibarra, Ba. Bai, Iban Iban Garate Garate, bai. Bai. Maialen Baita Iriarte, Bai. Ja, ez dakit zute gehiago. Xabier Rusabiaga, Sonatzit izenak. Bai, teleberrian? Ez dakit. Ez, hau da... Bardunez. Osa, beste programa zikite. Maribela Izarna, Uf, Bai, venga. vale. Ander Arzak, Ez dit sonatzen bertzaki. Ekina Torrasagasti, Ekine ez, hau ekine bakitzen da. Ez hori amaika telebista. Xabier Euskitze, Ez, pilotan. Baina, teleberrian ez. Joseba Agirretxea, Bai. egiaztatu egingo dugu. Gaur Vale. egun aurkeztu dute Euskal Telebistan, Ba, Maite baten Artola. eta euskaraz. Bai, Maite Artola bai. Bai. Ander Arzak iguale bai? Venga, baita, zergatik ez. Ah, badakit norden, Ander, uste. vale. Hori ez da, esto es normal, hori. Ez dakit zein. Vale. Baina, Josibe Kendo, oza, kentzen Joseba dugu, Kendo, bai. Ez dago teleberrian, no? Julio Ibarra kentze deu, Eta listo. Amatiño Ja galdu jartzen dugu dugu. kontua, jazakegu. Amatiño, Bueno. bai ez da. Ai, ama. Vale, danak ondo inditu guztet. Bai. Ez dakit. A ver, Usabiaga, A ver, ekine esango nuke ez, ezagutzen dut. Usabiaga ere esango nuke ez. Joseba bakizu zein da? Ez. Nik ere ez. Ba, bai, ez orduan. Ez dugu bat emendikan? Vale, zein. Amatiño, Ez, hori orain jarri deutan, ikusten ondo dago. Denak ondo daude, jarretu guztiak ondo. Ez dakit. Maribela Izarna? Guztetan, bueno, vale, kendu. Ta beste bat. Ah, bueno, vale, bai. A ver. Bai, Fatal, pesi bai. Joseba eta Maribela. Bai. Vale, ba, Ander Arzak, adibidez. Ez que hau orain jarri deutan ikusten Ja, ondo. baina- Ja, ez dakit. Igual euskitze bai. Ojo, Ez, cuidado. pilotan egon da, Ja, pero teleberrian, que sé. Usabiaga, jarriko ondo. Ez que ez dakit. Aiene, venga, Bitu. baten bat. Usabiaga, adibidez. Eta gero. Hala. Urrezko galdera, Beñat, Nerea. Bik, Argia saria eta Ricardo Arregi kasetaritza saria. Irabazi dute denpara. Vale. Ze, Maialen Iriarte? Bai. Ez dakit. Bai, urte askotan egon da. Venga, Maialen Iriarte. Eta... Maite Artola, sonatzeu así como... Venga. Beñat, Nerea zer? Ba, nahiko Galduta. haul. Bai. Batzuk bai, baina beste batzuk. Zu egon bertzinar hemen. Nik aterako nuke, Zakoa claro. Hori esan digute denik, hemendik ateratzako, nik banekin, nik zakoa erabango nota gero. Iban Garate? Bai, hori fijo. 2016-2018 bitartean aurkeztu izan du bai. Maialen Iriarte? Baita ere. Bai. Gaur egun albistegi aurkeztu eta beste makina bat lan ere egindakoa telebistan. 86tik 2018 arte, pentsa. Azpimarreta bar, oso kazetari hona da Maialen eta Iban bebai. Xabier Usabiaga. Beñat, Nerea, Ezinbesteko hau, Ja, eskoain txertan ez dut artoia jartzen, baina baka beste programaren bat, ez? Dik ideiaik ez. Txirrindularitzaren berri eta... Ah, bale, banekin. Bai. Baina albistegiak ere bai. Publikoa, vale. Eta nola. eta nola. Gure liderra da, informazioa. Bai. Ups. Maribela Izarna baiezko eremuan. Bai? Bai. Gaur egun aurkeztu duten aurpegirik ezagunenetakoa. Maribelek Joseba Iriondogaz aurkezten zuen, Ah, bestak beste bikote ibili zien. mira. Ni superfana, Maribela Izarnana Bai, gaur aurpegia eguneko ikusita zena. aurkezle moduen, Seguruna. orain, bueno, Aurpegiak bai. informatikoetan lanien da bilbe, bai? Seguruna. Ondo. Ander Arzak. Bai. Euskadi Irratiko albistegi buru da orain, Ah, bale. baina aurrez, gaur egun aurkeztu izan du bai. Bigarren edizioa txaldekoen. Ekina Torrasagasti. A ver, nik ezagutzen dut personan, eta uste eta maika telebistan da bilela. Ez eskoremoan zuzena da? Ondo Beñat. Osan da. Gurean gaur izenekoa Osa, bereita aurkezten du oso. Amaika Bai, telebistan. Julio Ibarra eskoan, bai? Teleberrin, ETV bin, alegia. Bai. Berata Loroño. Za, Julio. Zo ezaguna. Baiezko eremuan. Amatiño, zuzena da?
ETV-ko zuzendari izatera heldu zen, gaur egun albistegia aurkeztuta gero, bai? Euskitze? Zer? Eskupilotan bai, baina. baina. Eta Iban Garate betizun bai, baina. Ja, ez dakit. Ibilbide luzea, euskitze. Ez eskoremoan zuzena da. Aurkeztu izan du, bai? Gaur egun, sardine laratza, Hori da. gero pilotarata. Bai, ibilbide luzea Eta euskitzen. Maite Artola, kazetari handia, prentsa idatzian hasi, irratian, ibilbide soparoa izan duen, eta izaten ari den kazetarian oski. Joseba Agirretxea, politikan sartu horretik, telebistan aritua, gaur egun aurkezten ez. Vale. Lehiaketa mundialak aurkezten zituen, Joseba Agirretxeak, besteak beste. 200 € ondo, beinatetan erea. Urrezko galdera egin dugu, eta bi sari oso preziatu kazetari ontzat, Argia saria alde batetik, eta Ricardo Arregi kazetaritza saria, bik, bai bat eta bai bestea dituzte. Maite Artola. Merezi, bai, baditu. Bai, 2005an jaso zuen Ricardo Arregi saria, eta urtebete geroago, Argia saria, mezuralaria, irratsaio batik, ondo? Nik aitortukot nire irrati esatari gustukoena dela. Maite, beti danik. Ederto. Maialen niri arte. Esango dugu. Esan dugu ibilbide luzea, Maialenek kazetaritza lan asko eginda. Ricardo Arregi saria beharko luke. Eta Argia saria, Beñatek eta nereak 1000 € irabazteko urrezko galderan. Maialen niri arte, zuzena da. Usabiaga behar Beñat eta nerea, 400 € gehiago. Zapila da berrean gelera, zagurik ez? Baina zuen zaku partikularrak gora eta gora. Animo, segi hortan. Bueno, eta gure lankide guztiei musio handi bat, eta haukatzuek, nire zaituzte bai, etxekuek, gabon!